gaur ere, hortxe dago kako nagusia, Mikel Goñik serio jokatzen baldin badu eta ikuskizunari baino gehiago puntuari begiratzen baldin badio eta jokua atzean kargatzen badu aukera handiak izango dituzte, baina Orronoztarrarekin denok dakigu moduan beti geratzen da zalantza izti bat gutxi. Baina izan dekena, gaur joku eta ikuskizunei baino gehiago hori behiatu berteo puntui eta holako partidu urten zehar oso final aurrek batean eta gainea ikusten gabe zitintzek eta noa jokatu garrauken. Serio jokatzen du aukera bat zentzia partidu honetan. Lehen da biziko tantoa izan da Fernando Goñiri pelota bat gora joan zaiolako eta bigarren hau bera joan zaio pi eta huts. Eta ez da guztua hasi Zuierra. Gaina Mikel Goñin eta zezean joku aipatu du. Titin iruarren eta Fernando Goñi behar favorita undina bezatzen baina ez ditu gai kanpenatu tristean zaiten nahi duk. Ez die behun joku puntu ono izinean. Partidatu jokunek eta indizio hona, baina beste aldeko izan dizie eta behar jokue inba ezabiltzen. Kontutan izan beharriko esan, ligaxkan elkar kontra jokatu zutenean, Titinek eta Goñi irugarrenak irabazi zutela, baina Fernando Goñik oso partiduna jokatu da. Gaur ez ematen ala hasirenik. Oso seguro, baina Fernando Goñik txapelketan gora bera dezente izan dik. Gainea, zinen bezala ikusi du. Ea gaur nola erantzuten dion etorriko zaion lan horri guztiari. Mikel Goñi sekulakoak ematen ari da orain ere. Atzera orain. Fernando Goñik eutxi. Zezeaga, pelota bihurria eta ezin. Oso pelota bihurria. Fernando Goñik oso atzetik eta zabaletik bildu behar izan du pelota hori eta ikusten zen pelota gaiztoa zioala. Bat eta bi. Begira. Era bat baztertu zaio eta erori. Mikel Goñik tanto ondan bike muitu pelota, ikusiek fresko daula, pelota erresateatzen zaiola. Eta guain kontan berriz txostintzio. Jose Mari Zezeaga ezkerrez jarriek eta gero eskubi atea zaio batzeneko momentun, pelota horret txostin da eta pelota hori oso txarra hauen, zaila hauen amateko. Bina. Titin. Gogoratu pelota zaleok, Logroñoko Adarraga pelota lekutik gari gatzaizkizuela. Binakako txapelketaren lehen final aurrekoa eskaintzen. Bi partidu irabazi beharra dago finalean sartzeko. Eta gaurko puntu hau oso garrantzitsua da noski. Eta dagoeneko aurretik dira Titin irugarrena eta Fernando Goñi. Sakea ozta eraman du Zezeagak eta Titinek txokoan ñakua. 3 eta 2. Hau ere eraman Zezeagak justu, ez du asmatu Titinek. Mikel Goñi. Txokoan utzi. Titinek dejada eta tanto. 4 eta 2. Bebure saldu guain gontan eta gaina bertan gehituek eta Titinek bertan dejada intziok eta pasa intziok. Ematen punbarra zeugek, hor luzitzea jute balima, kutsatu iten dut Titinekin. Baina, alare hasi irangatxerek, oain dit partidu asko hasi bakarrik egin ditu. Eta partidu luzea gehitzen dut. Behin eta berriz sakea baztertzen saiatzen da Titin, Zezeagak ezkerrez erantzun behar izan dezan. Eta orain arte hori lortzen ari da. Atzera Fernando Goñik. Diru gorri, baino 600 milioi azpitik kantatzen die. Atzera Mikelek. Eutxi Fernando. Oraindik atzerago Mikelek. 7
Azpitik atzera botea, eraman Fernando, gazte pelota eraman duen. Ezkerrez ere oso atzean jarri du, errebote inguruan dabil Fernando. Zezeaga. Eta ez, gainean. Gainean izan da, eta Goñik ez dakit horzarra egin duen. Pelota, bipa eta efekto itea jutek eta pelota epeskutiatean belaune jodi. 5-2. Oain arte titinda Goñi, ez asko inbare, baten txoz, beste pelota arrimatu zaiela, beste berriz ezker gantxoa eta oain gone jokalde itea jundanen, ez da hondik inbare, 5-2 irabazte jarritu. Oain ikusiko ju pelota ero iten dekor, eta bipa eta efektokin itea jundanen, Bere belauna jo. Be burue jodi, be belaune jodi. 5-2. Dena den, Josean, bueno, esan diagu, ligaxkan oso serio ikusi dugula Mikel. Baina gaur, etzekiat, lehen da biziko tanto ikusi eta behintzat, airez txokoan uzten saiatu du, gorain ormadikoa egiten. Bueno, tantotan bikainek eman zizkiok, gozatu eta suerte txarra izan da, pelotoi, Fernando Goñin pelotoi, txapaine justu izan dela. Eta beti titine kontra jokatzen honen, baki, beterren honi irabazina izatezio, baina lehen esan da, bolago partiu urten zehar oso gutxi izatetxu. Gauzeo, puntu jokun, eta finalen izateko aukera. Eta titine gantxoa, zoragarria. Mikel Goñi etzan da, arrastan orkoan da, artekarien hankapera, baina hori eramaterik ez zegoen inolaz ere begira. Ederki guruzatu du. 6-2. Zitinik badaki, sakea dela kakoetako bat. Gaur, sakatzen ari, pelota bentzak jartzen ari dek, zean, Zezeaga ezkerrez sartzera behar. Ezkerrez jartzen ari dek, ezkerrez sartzera behartua zen. Mikel Goñi. Azera. Mila 600 gainetik orain. Azera Zezeagak, ederki gozatu du. Fernando Geutxi. Zezeaga. Mikelek atzera. Bolea Titinek, eta Mikelek begira nuen jarri duen pelota. Bederatzian. Ordu aukera. Eta hau errebote garbi baina bolea sartzen dut, baina ez ziren. Errebote garbia. Eskutik atera zaion orduko ikusi dugu. Goiko sarerik jo ezean behintzat errebotean zela pelota hori. Eta goiko sarerik jo ez zuenez, bantxe izan da 3-6. Eta Mikel aldakeletara joan da. Titinen bolea bat ez zartako mandion, da nun jarri un pelota. Eta orain berriz begira. Hor izan du aukera, eta bai aprobetxatu ere. Peter Dian botea eta errebote. Ezkerrea dena arrimatu zaio esku izatzu aukerik izan Fernando. Garbi. Ryan zen botiboleaz, behin baino gehiota ikusi du, pelota klase botibolea sartu, eta errestasun hondik inera maten gaina. Baina, oain kontan erreboten da arrimatuta hauen, hori txoan eramaten. Mikel Goñi fresko ikusten dek gaurre, toke ikeragarrik izeot, beti de jotzaia, baina jotzaia hundik gora berak izatezkie, batutan erresa bat atzaiek, erresa jotzen die, eta oain momentu ondan behintzan Mikel Goñi errestasun ikeragarrik izeot, pelota erresa atzaio eskutik.
80 pelotakada izan ditugu orain artean. Goñi hirugarrenak egin behar izan du lanik gehien, 25 pelota jo ditu. Goñi bigarrenak 22, Zipinek 17 eta Zezeagak gutxien 16. Guztira 80. Eta 81 garrena Mikel Goñi jo beharko du, baina Bai, guain arte pelot tanto gorrik eta ingorrik ez da izan, gaina Zipinek eta ez da hundik inbare, hundik gola tanto parea politik indizik, baina gaian zen bat lehen zadetena, bat sakeaz arrimatu ala, bestean erditxo zindula, beste berriz Mikel Goñi berudu esaldula, aukera ez da hundik inbare, baina hortxe marka gainunia irutanton diferentzikin. Eta Zezeaga ere aldageletara joan da, Mikelek zerrote duen jakina irik edo. Oraindik ez dugu Oronoztarraren aztarnarik. Eta orain txegatoz biak kantxara. Horre ezkerran kai entzezioan. Erren txiki bat eginez. Itzuli da kantxara Mikel, galdu ez herritan gabaintza. Ditekena da, lehenko belauneko golpe gura izatea. Zatze galeri entzezioan, izkarren atze aldetik. Mikel Goñik errebotean pelota bat jarri du, behartuta bat galdu du. Lauter dian bote, atera du. Zipinek bolea zerantzun. Atzera Mikelek. Fernando ere boleaz. Huts, eraman Zipinek. Zezeaga. Earki, Jose Mari. Atzera Mikelek. Ies egin dio Fernandori, ez dinarrotuz dabil. Ez zingo zatu zabilek, bai. Eta aurreko atxapanean izan da, hau txapapean. Nik uste Mikel Goñi ez dagoela partidua bukatzeik, Gaina oso guaino itxurek itera ide, errenka eta ipurdiatzen. Eta hola behintzat, ez dakit. Ez egin itxure txarra ikusten zio bat, Batzutan belaunari heltzen dio, beste batzutan berriz iztarraen atzekaldera ematen du eskua, ez dakit nik zerrote duen, baina orain belaunari heltzen ari da. Ja, bai, errenka bezala dabil, bai. Eta lastima litzateke benetan. Ez egit, hola, gozea giretula behintzat. Golpen gati bukatuko, Txarrena, tiroien bat izan balin badu, hola golpen bat. Golpena, momentu kombin izateke, eta bihar goizene bai, baina. Eta 5 eta 6, Zipinek bolea zartu du. Mikelen sakea, eta ez du eramaterik izan. Fernando eman dio Mikeli, eta ordua Oronoztarra. Askorekin atera du, eraman Fernando. Oso justu dabil, Zubiriarra, oso justu. Errebote ingurutik, eraman. Oraingoan ondo. Ongi, Goñi, eman dio errebote ingururaino eta tanto. Seina. Nola mandu eta zer estasunekin. Noski, Fernando ezinean ari dela diogunean, ezkara pilota hoi ez dari, errebote inguruko pilota hoi ez ezkara ari noski. 5 eta erditik eta 6tik jokatzeko aukera izan duenean ere, pelota arroktu ezinik eta gozatu ezinik ibili da, eta noski gero erreboitzeko hietan, hortik ez dago mirari handirik egiterik. Irua urdin. Bai, horrixe behidan etxoan, da artekarik urdin kantatzen.
zeina eta urdin kantatzen. Gauzak majo aldatu dira. Eske, gola jokatuta ikusten dek, batzu golako errestasunekin da beste ez zineen. Fernando pelota zail asko eraman du orain. Mikelek berriz ere oso atzera. Eraman Fernando. Zezeaga. Itinei txokoan, Zezeaga bera iritsi. Guain berriz ondo ikusten dek korrika. Mikel Goñi. Orain ere eman dio Galanta. Beste aukera bat Mikelentzat. Ez du asmatu. Zezeaga. Mikel Goñi. Atzera. Aire tartu du izan duen moduan. Ia lurren jarritaia belauniko jarri tarturik. Kontuz. Hor sartzek eta hor. Fernando Gatzera. Eraman Zezeagak, Titin. Gantxoa gurutzatu, eraman Goñik. Fernando Gatzera berriz ere. Ongi Zezeaga bolea. Mikelek ez du gozatu sotamano, eta Titin presaka. Bai, presaka pizkeak. Pelota ez ona. Mikel Goñi atzea pasatzea fundek. Ez di gozatu ezkerpa eta jodik, eta angulokin da azkarratea dek. Eta Fernando zategona izuen izango, eta Titinek salto inda sartu baino ez dik eramatek izan. Bai, Fernando entzatera etzen ona, noski baina. Ez azkarratea lako. Titin entzatzen hobea, bai, behira. Hau espetakularretzen dek, nola gantxoa egona izan dek, eta nola iritsia, nola beburo eta onda kendu intzio gaina pelota. Hor Jose Marin bolea. Horreztik gozatzen, Goñik eta guain pasatzea juten dek. Hor pasatzea ezkerpa eta jo eta zabala ez joaken, oso txarra guen Fernando txate itxiko guen. Eta hemen dugu geure aurrean Mikel Goñi eta ezker belaunari heltzen dio orain. Nik uste golpearen abagarri balima da ez dela izango, minio golpea izango, baina nik uste nin beste zeo zerrokerra batzula. Errenka eta momentu bat egintzat, tanto pareaten oso gaizki ikusi. Baina aurreko pelota hortan, Titinen gantxo hortan earkinik horrika, eta gaizki honezko itzokitzik. Ez ditzaion, erren handirik igartzen. Azken bostantoak urdin. 6 eta 2 atzetik joan dira urdinak. Eta orain, tanto bat ez bakarrik, baina aurretik. 7 eta 6. Atzera Mikelek. Bole atzera mon behar Fernando. Berriz ere atzera. Berriz ere bolea Fernando. Eta orain zer? Hau zailagoa. Hori ezinezkoa zen. 8 eta 6. Sekulakoak ematen ari da. Sekulakoak. Ikeragarrizko garrotekin zeo. Eta Jose Mari Zezeaga oso ondo jokatzen ari gaurre. Aurreren pelota pare eta arrimatu zaizkolako, beste atxosti bizkolako. Galdu izki galdu, baina gehiago oso pelota txarra dituen, eta ez zinen anibili pelotoitan, baina ez bekulpez oso txarra dituen, baina gaientzen oso txukunda, oso ondo jokatzen ari gaurre. Eta Mikel Goñi gerrestak ikeragarri ikuste, be buru ez pauna azten, partidu hau ematen dik, ondo batea behar duela, ematen dik, Ole atzerantun Titinek sakeari. Txapa gainean da hori, atzera Mikelek. Txarra, pelota hori. Eraman Fernando. Aurretik. Hor
Mikel Goñik, egin behar ez duena egiten hasita, oparia. Aurretu izan dutena, Nahastu egiten du Titinek, nahastu egiten du. Bere jokuen sartzen du, eta horixe da Mikeli komeni ez zaiona, batez ere txapelketako final aurreko batean. 7 eta 8. Lehen egin duten joku klase hortan. Jo. Ikusi da, zen nagusitasun daukaten, baina gero gauza politak egiten hasi da, eta tantoa aurkarientzat. 7 eta 8. Zanoski horiek denoi gustatzen zezkigun gauzak dira, baina final aurreko batean puntua da balio duen gauza bakarra. Atera Utitine, goraingoan ezin izan du nahian jagurutzatu. Ezkerra irea eta tanto. Eta azte komeria egin duen Mikel Goñik. Zortzina. Eta ez oso larria izango Josean belauneko hori. Oain kontein du saltola ikusteko izan dut. Tantoa ebikaina izan dut. Titine ezkerrantxoa ebikaina izan dut, baina hoi ikusteko izan dut. Bi gauzak ikusi, lehen da bizi ezkerra irea eta orain begira, Zortzina. Eta Titinen sakea. Erdira hau ere. Ez da gustora geratu Titin. Beste gantxo bat. Bildu Mikelek. Pelota honekin, pelota Titinek entzat zailagoa dek. Jokun gehiago sartzen dek. Bakua dako, normala bezala. Goñik eta zezea gateagoen pelota gehiago egintzen dek. Kanpoa. Ez du gozatu Mikelek eta kanpora egin dio. 9 eta 8. Eta pelotarekin Titinek joku guztiek entziziek. Eta minik eragarri egiten nahi ditu pelotarekin. Fernando Goñi, baina honekin, pelota honekin Fernando Goñi hogeto moldatzen dek. Min gutxi hoiteziek. Eta gainera Titine aukera gehi izaten ari dek. Ezin zieken du. Sake hueltan ezin kendu pelotik eta jokun askoze gehi sartzen dek. Eta Titin joku sartuzkio. Garrizko ikiarri edik. Eta beste gauza bat ere bai, Josean. Titin behar bada inoizko jokurik onenarekin ez duk egongo, baina behintzat azken bolada baino hobeto gurutzatzen ari du gantxoa. Bai, gaur dia pelotik ezti galdu eta hor aurre harrapatu den bukatzen itzakik. Eta hau sakez egin du. 10 eta 8. Sake gaizto amorratu da zen. Ezker Orman sartzerako ahal egin du da Jose Mari Zezeaga, bestela Ezker Ormatik noiz aterako zain egon beharra zeukan eta oso behan hartu beharra. Eta tantoa gorri. Partidua azkar doa. Hau ere erdira atera Utitinek. Eta tanto. 11 eta 8. Bera, 8 eta 6 irabazten, ze ondo jogatzen ari ziren. Eta orain 5 eta utxekoa. Mikel Goñik indun ezkerrantxo haue, behera juntzaiona ezkerrantxoaren ze bueltak arri duen. Ben pelotatea hie, Titin sakea aprobetxatzen. Eta sake huelta, sakea eta sake huelta, eta 5 tanto segidon. 6 eta 2 Titin eta Fernando Goñi aurretik joan dira, gero 5 tanto urdinek eta orain beste 5 gorriek. Eta hau bai, hau sakea da, eraman Zezeaga. Txokoan utzi Titinek eta tanto. Zeinen goxo, zeinen ederki utzi duen. 12 eta 8. Eta pilota honekin gauzak erabat aldatzen dira, erabat. Lehen alare pelota honekin errebotea sartu dik, errebote garbi joun daue honekin sartu dik, Mikel Goñik, pentsatzak. Zeman behar zaio. Ezin kendu hor, oai arrimatu jolako. Geratu zaio Fernandori, baina erne egon da zubiri erra. Zezeaga. Ondo, Jose Mario baina. Atzera Mikelek zeinen erraz mugitzen duen.
Berriz ere oso atera. Boleak sartu behar izan du Fernando, bestela besoak akotuta edo botiboleo edo hartu beharko zuen. Pelota jotza juteanen, emateik beste pelotari be ondoren emateie bizikletan ibiltzela, eta beha moto nola ibiltzela. Hore asko zegeio, eta eskuti ateatzen bezala, eta emateien velozia egin. Bat bizikletan da beste moto ondain dira emateie. Harri-harria da, pelota mugitzeko daukan erraztasuna. Bederatzi eta 12. Bolea zartu du Titinen sakea. Atzera Mikele. Errebote ingurutik, eraman Fernando. Orain erki gozatu du Zubiriarrak. Bai, larri baino, ona izan dut. Da gozatuta. Berriz ere bai. Bueno, tanto bea ematen ari zaio. Eta gozatzen. Orain arte ez ezala gozatzen ari da orain. Baita, Jose Mari, Bikain eta baztertu gainera. Pelotaka bikain izan dut. Mikel. Atzera, oso atzera. 6 terdian bote, 9 terditik eraman Fernando. Orain errebote ingururaino, jaso bai, baina botea kanpoan. 10 eta 12. Oaingo pelotaka bikain izan dut, hemen bertati askotan hobeto ikustetuko lango gauze, baina eskuti nola atea zaion, fronti zerrin izan dut, ezik altura handikoa izan, ez azpitia zein botea. Eta nola atea zaion ikustea, espetakuloa egitea, errebote inguru jarri dit. Altura handik eman bare, pelotai, nun iten duen botea, eta nola jundan. Bi tanturen aldea besterik ez. Goñi. Pelota hoezte gehiagi, baina bi tan alare alde handi ez behok. Ondixen barrarako batetik bestera, bai. Eta ben pelota aprobetxatu behar ezukea. Gai ontzen, ben pelotakin titinela mina ikera garri itxera ideketa. Saketik eta sake hueltan ezin kendu. Eta bea jokun sartzanen oso arriskutsuek. Atzera Mikelek berriz ere, eta baztertu, eta barru. Eraman Fernandok, azte pelota eraman duen. Orain bien tartera moztu du, Titinek eraman, oso pelota zaila. Boleaka da, Fernandok eraman, eta lehentziko botean. Azte defensa erakusten ari diren gorriak. Harrigarria. Erreboteraino berriz ere Mikelek, eraman Fernando. Azte tantoa. Eta harrima du. Titin boleaz ez du ezer egin. Eutsi Fernando, azte defensa erakutsi duten tanto honetan. Lau pelotak da, zein baino zein zailagoak eraman dituzte. Oso ondo Jose Mari, gaurre. Gozatzen, arrimatzen, eta jotzen. Oain bezala. Mikel. Eutsi Fernando. Titin, seitik. Ez du gozatu. Bizkiat launei launtzen. Troze handi ez emakek eta partidu guztine bai, tantontare bai, Goñik, arrenan Goñi atzelarik. Atzera Mikelek. Eso, azte zarta mandiera. Eraman Fernando. Goñi eraman. Berriz ere atzera Mikelek. Eraman Fernando. Atze tanto ikusten ari garen.
Eta Zezeaga oso txukun. Eta ematen. Mikel. Zazpian bote. Eraman Fernando gau ere. Berriz ere atzera. Tokia badu. Eraman. Orain arteko tantorik gogorrena dau. Atzera Mikelek. Bukaera itxurosoa merezi luke tantu honek. Lautik aire zitin. Sartuek irrutitik. Errematatzea baino gehiago pelota kentzea, pelota txarba kentzea, eta aize pixkatatzeko launeke. Lanik eragarri egiten nahi de Fernando Goñi. Atzeneko tanto hontan. Eraman hori ere, eta... Eta gora. Zezeagak ezkerrez gora. Eta meritu handiko lana egin du Fernando Goñi. Meritu handikoa atze pelotak eraman dituen, eta errebote inguru hortatik ere, zenbat pelota txar eraman duen. 3 minutu eta 39 segundu iraundu tantu honek, 64 pelotaka da. Orain arteko tantorik luzeena, gogorrena, nekagarriena. Eta gorrientzat izan da, 13 eta 10. Mila zortzi euni eskaintzen ari dira orain, artekaria, gainetik. Guai harri matintzio. Eraman Zezeagak, nahiko egin du. Atzera Titinek, hau ez da asko jobea. Beste sake bat. Eraman Zezeagak. Ormabikoa orain. Bildu Mikelek, aso Titinek. Txarra jarri zio gaina. Eraman Fernando. Hace tantoa. Ezkerzi arrazora. Hace tantoa. Jende aztutik. Eta Titinek gine hartu aldu. Hala maten dit bai. Be buruen tiadik, golpen bat hartu dik, gaine golpe handi, Nini hartuko zuen, bai. Titin txilipurdik aibiltzen inor baino oituagoa dago. Eta eroidanen, jadera kortan, golpe hartu dik. Bueno, tanto ikustea bukara ikustea mehezilik epa. Ikusiko dugu, nola ez. Nola izkutatu duen, ze eskutiz, ze velozidaden atea zaion da nola gurutatu duen pelotoi. Bueno, lehen horre dudako... Bai, uer ikusta mehezilik, lehen da biziko botean izan den edo ez, orain txe ikusiko dugu. Mehezilik, hor lehen da biziko botea, eta hor lehenengoan ematen du, Lehenengoan izan dela ematen du, naiz eta Mikelek bere alaxe jaso duen eskua. Eta tanto zoragarria izan da azkenengo hau ere. 11 eta 13, hasieran utsekin eta erditxost egindako pilotekin eta horrelakoekin pelota tontokin behintzat, arrimatu eta mordoska bat erabaki da, tanto mordoska bat, baina egindakoak eta merituzkoak ere asko ikusi ditugu. Beno, 11 eta 13, Titin aldageletara joan da, lehen Goñi bigarna ibili da, ezker belauneko golpe horrekin larri, errenka eta oza ikusi dugu zenbait unetan, eta gaur pasatzaiola ematen du golpearen nahi duen seguru asko. Adarra giro putotorea gaurre, jende asko, aipatu deinia. Jende asko eta giro bero-beroa, nola ez. Eta datuak orain artekoak hauek dira, Titinek sakez 3 tanto egin ditu, Goñik bat, Tejaraz 3 Titinek Goñik bat ere, Zairez 2 Titinek bat Goñik, errebotean pelota bakarra izan dugu, Goñirena, erasoan bat galdu Titinek, 2 Goñik behartuta beste bat ere bai Goñik. Titinek 8 egin ditu eta bakarra galdu pentsan, eta Goñik 3 egin eta 3 galdu. Gaur ere Titin, naiz eta atzeanen nagusitasuna aurkariena izan, dagoeneko 8 tanto. Ba, egeo Goñik kontuneku behar dik, hemen ikustek, galdua zide asko intizkiok, Goñi duarren nahi, hemen aurren indako izenagatik asko jotzen nahi dek eta atzelari milion di intzio. Gaur jokatzen nahi da bezala, atzelari itxezio mine.
eta Fernandok bai, datuetan askoz ere ilunago geratzen da lan hori, baina egia da, hor atzean egin dituen horiek hor daude, eta Fernando lehertzeko zorian jarri du behimeño gehiagotan. Azken tantoaren errepikapena ikusi dutu, ederra izan da benetan. Eta berriz ere gerriari heltzen dio Titiñek. Mikelen sakea. Golea zerantzun Titiñek. Ongi Fernando. Ezeaga. Dirue gorrizeo, baina azpiti 8.000 eskatzen nahi dituk. Hori esan nahi digia tanto hau inezkeo, dirue urdin jarriko zitzekela, urdinio gorri paren, nola aldatu dien gauzek. Hasieran dirue gorri ateadek, baina hain atzetik, tanto atzetik jarri fundare urdin jarriko gehiago dirue. Eutsi Fernando. Lehen esan duena, partiu momentu askotan, tanto askotan, halako errestasunekin jokatzen nahi Goñita ematen dik behar gibarzi behar lukula, baina gero jokun pitu sartzeanen, oaingon bezala ez, oaingon urrutu izartzen, atzera sartuek, askotan sartzen nahi de, launei launtzeati, lan ikeragarri izaten nahi dalako Goñi, baina uste gutxinanen 3 lautan duitentzki behak. Egira mundi sartu den, hankak lautik atzera zituen, lauterditik ia. Oain urdin kantatzen nahi ditu gatzekarik ia. Amabi eta 13. Gorriak tanto batez aurretik, baina dirua urdin eta sakea Goñik. 285 pelotaka da orain artekoa. Mikel Goñi. Sakeaek, eta tanto oso luzea sakea, 7 arrasto ingurun, eta gero arrimatu intzaiok, eta hemen errebote zuloti arrimatu dago pelota, eta beti zailo dek amatean, oso sake zailo guen. 13. Mikel. Fernando. Atzera Zezeaga. Barrun izango epaino larri. Lehen horrelako bat galdu du, hau barruan izan da. Atzera Mikelek. Oai oso behartuta pelota hori sartuek. Fernando erreboteko zulotik. Eta ez dira, eraman ezin. 14 eta 13. Oain pelota honek ematezin pelota honetan jartzea bagarri jundala. Eta pelota zazpitarri dintziok botea. Gora bera haundixa marrak ikusten ari gara. Bostantuko jadak egin dituzte, batzuek lehen da bizi, beste Gondoren, eta azkenengo tantu hila da urdinena. Zezeaga behin eta berriz Goñi animatzen. Erdi-erdiko sakea, eraman Fernando Kongi. Asko arrimatzen ari gaina. Moztu du Mikelek, eraman Titiñek. Atzera Mikelek.
Goñi, Atzera Goñi. Ongi Fernando. Josemarik errestasunik egarrekin, pelota pasatza jarriz baina. Atzera. Kantxa herri jarri eta ezkerrakin, errestasunik egarrekin. Gara, arrimatzen dira gero, eskuti, zuzen atertzaien pelota. Atzera, eta hori eraman Fernando, 15 eta 13. Azte tartakoak ematen ari den. Azte tartakoak, Josen. Ikeragarrik ematen ari da. Espetakuloa da, bai ezker eskudik jarri. Eta ezker gantxok eta aztutunen, nik uste Josemarik esan diola. Josemarik, Ozak. Ozak atzera hortzeok eta partidua. Eta ikeragarrizko ematen ari da. Berriz, arrisko ez zeok, Zitinek eta ben pelota hartza daude. Haregin beti arrisko ez zeok, baina oain arte bentsat, oain ben pelotakin alde handi ikusten depatetik bestea. Zeaga, azkenean ezkerrez jarri behar, baina ongi. Atzera Zeaga. Zeagari, Titin sartuko da jokuan, baina botez. Txapagainekoa, eta tanto, guruztatu gabeko txapagainekoa izan da. Ez zaio gaizki atera Goñiri, baina txapazkira alde egin dio, 14 eta 15. Eta orain noski pelota aldaketa eta berriz ere arriskua. Arriskua, bai. Pelotorekin ben pelotakin pasa ikusi, Titine, jokun ez sartu, sartuanetan oso behartuta. Eta ez arretzia ikuzik izan, baina baina atzai ben pelotakin, sake hartuta. Inaiko idik. Eta bat ere garbi ikusten hemen zer pasa behar duen. Auskalo. Augusto Ibañez, Izkin hirugarrena. Atera dusakea, eraman gora. Goiko sarera joan zaio, 15na. Eramatek moduko hauen, Josean. Ba, ez zuen saketzaile egun bat, zaio bezterreakin, baina gehiagin gozatu heldu intzio pelotorri eta gora juntzaio. Goiko sarea. Ikutxu indik, goiko sarea, ikustu. Gain zen hona izango guen. Eraman Zuzeagak. Itinen ezkertiarra, barruan da, luzea oso. Keinu, atzera Fernando. Zuzeagaren sotamanoa, gozatuz gainera. Titin. Atzera. Ez du asmatu hor. Mikelek ere ez du gozatu. Zuzeaga. Ongi. Atzera Mikelek. Orain askoz atzerago. Boti boleoz ezin Fernando. 16 eta 15. Sekulakoak ematen ari da. Hori da, eman beharra. Eta noski, saskira joatea lehen da biziko lana. Eta hau guaine ben pelotakin, Titinen da pelotakin, guaine zazpitarri botea, eta errebotea, ez zen. Zeratu egin, jule, pelotoi. Zerusatei,
Zazpitarri inda botea. Lekue bat zin, pelota jotzeko. Amasei eta 15, Urdinak aurretik. Euskalo, zer gertaliteko, Jusian? Bai, partiu estu ez zeok. Lehen esaten partiu zehar esatera egana. Den pelota teatzeunen da. Gehio diela maten dik. Errez dominatzeio, baina titineekin ez zeo baina fiatzeik. Sake hartu eta hiru lautanto itxeko segidan ez errezti behar izaten askotan da. Horrea dixe, betizo garrizkio. Bestiaga Erne egonda hor. Eta, bai, gainendek, Iritsi, eta ongi. Bipa eta okini egin eta txokon utzidik. Eta eskuti oso biziatea zaiok eta oaingon bai, oaingon asbatu zehar, Mikel Goñi. 17 eta 15. Josema dituzea gain gaineen. Ernezegoen eta ederki gozatu du gainera. Zabalera, sake hau eutsi Fernando. Eta baztertu orain, Titin. Atzera, ez da hogaizki. Eraman Zezeaga. Berriz ere atzera Titinek oso atzera eta baztertu pelota eraman duen Zezeagak. Ikaragarria. Eta azkenean Mikelek asko zerrezagoa galdu du. Asko zerrezagoa. Pelotak barrua intziok. Ezterpa eta jaunen jaraetaldea sartzidaziok. Baina alare Josema Zezeagak ez merezit tanto galtzea. Azte pelotak eman dutuna. Bat errebot goigoitik zetorrena eta erabat baztertuta gainera. Baztertuta, bai. Horrelako Horre estraño txiki bat intziok. Hor jostea juntaren barrua indi pelotak. Baina, alare eraman behar zin pelota Mikel Goñi. 16 eta 17 atera Titinek, gaiztoa izan liteke eraman Zezeagak. Txokoan utzi Titinek, iritsi Zezeaga. Eta Mikel Goñik ematera joan eta txapatera. 17. 17. Antzema jotua partidu honi. Jose Mari Zezeaga oso ondo. Eta laune animatzen gainera. Laune animatzen da ondo jogatzen. Ez pelota da iritsian. Zuloak ezkino beto betetzen ari da, lehen Titinen gantxo bati ederki erantzun diot zabatetik, orain begira, Nola juten da. Eta ondo utzitako pelota, ondo utzitakoa. Linda biziko kuadro oraino joan behar izan du. Eta goin pelota honazin, ematzea jundek. Motxamar geratu zaio beharra da, eta Fiskia motxamar, bai. atera Titine. Eraman Zezeagak. Atera Titine. Mikel. Sartu, beaz, haze pelota utziona. Mikel. Atera. Bolea ongi Fernando, seguru. Eta hau, gora. Ezker Orman, gora joan zaio Oronostarrari. Hala ere Zezeaga lasai egoteko esaten ari zaio Mikeli, lasai egoteko, segitzeko lanean. Begira, ze pelota eraman duen hor. Fernandok eta gero ikaragarria bai, baina ikusi dugu hortxe behartzuela. Eta Ezker Orma arrastoz goitik jo du. 18 eta 17.
lau tanto egin ditu dejada zirua irez bi, Txabaginen moztuta bat, eta hainbeste aldiz sartuta, bi pelota bakarrik galdu ditu, eta biak erasoan. Baina, noski, titin da. Eta, bere jokurik onenean ez dagoenean ere, errekurso ikaragarria ditu. Hor Mikel Goñi lurrean etxanda geratu denean izerdi putzua utzi du eta horixe legortzeko agindu dio epaile nagusiak. Kantxaren arduradunetako bati. Mikel Goñik sakez bi tanto egin ditu, airez bat, Txabaginen moztuta bat, errebotean bat, eta 6 pelota galdu ditu guztira. 6 horietatik 3 erasoan galdutakoak, bat behartutakoa. Baina atzean tanto mordoska lortu du Fernando Goñi asko behartuta. Atera Utitine. Eraman Zezeagak. Atera Titinek. Ongi Zezeagak. Gantxoa. Aso Mikelek. Antxe zeolako, gaintzen oso pelota gaiztu hauen, era gurutzatulako, Titinek. Gantxo luzea. Eraman Mikelek. Eta hori ez zineraman Zezeagak. Ondo harrapatu du, Bai, hor zeoan, gainean zeoan. Baina Titinek ere eskuan ondo harrapatu du. Ondo harrapatu, eskuti bizi atea zaiok eta gainea pizka sartu zaio Jose Mari. Baina balare hor zeoan, da bera alden zeo pelotu. Eta ze amorrurekin jokatzen ari da Zezeagak. Gogokin, ze amorrurekin jokatzen ari da. Pelota bizi zetorrean da bea moztutzea bezala, saitxetia matea jundek. Eta goiti bera. Titinen sakea. 19-17 irabazten ari dira gorriak. Hau sake gaiztoa. Eta tanto, 20-17. Bitantu besterik ez gorrientzat. Atera Utitinek. Eskuinez erantzuteko moduko Zezeagarentzat, ozta eraman du. Atera Titinek. Zertutako pelota, baina ondo atera du Mikelek. Zezeaga. Eutsi Fernando, Kongi. Eskatu gindio pelota Titini. Atzera Zezeagak nahi aina gozatu gabe. Titinen soramanoa txapapera. Beharra hundirik gabe sartu da. Eta oso garesti ordainduko du behar bada. Bai, baina gaur askotan sartu behar izan dik, behar dutare, lagunei pelota bat kendu, pelota txar bat kendu, eta askotan oso gutxitan kaltezki daña olago pelotak, sartu gatik, etxekan behar handik, baina partiduko pixu guzti Fernando Goñi amaten airek, eta aldi lehen pelota txar bat entzarea ondo tot zaio. Atxelari. Eta guain atzea pelota, arrisku ez zeukatzea. Euren pelota eta sakea Mikel Goñik. 18 eta 20, eta oraindik ez da ezer erabaki. Pelota txarra utziziok. Alare gainen, Eta gainean ala ere, aztera Mikelek.
Zazpitik boleaz eraman Fernando. Zintinen gantxoa. Mikel. Zeteagari utzi dio. Azera Zeteaga. Du gozatu. Gantxoa Titinek. Ongi Mikel. Atzera Mikelek. Titin. Dejara Mikelek alizan duen moduan eta Titinek kanpora. Kantoa hortxe dukidu. Eskuan, baina deja Zabaletia fundek. Eta alaxe atea zaio baina Zabaletia. Aukerako pelota. Ondo iritxialako, pelotoitan jokalde ditzen bakilako. Eta Mikel Goñi aldageletara doa berriz ere, belaunari heltuz. Begira. Mikelek eraman. Eta hau da tantoaren amaia. Gainea etorri zaiok, eta ia botela izte goien eman behar izan dik. Uste txapa gainen, ondo iritsiek, titin iristeko. Hor bertan dejada ina izan dui, baina Zabalea zintzaiok. Zabalean bezala egin izan du Luze Xamar eta gehi Zabaleratu du. 19 eta 20. Olako aukera gutxitan barkatzen zititin, baina bain gontan barkatu ziek. Zeteaga eta Fernando elkarren ondoan. Eta Goñi berri aldageletan esan ditu moduan. Golpe horrek gaur baino bihar gehiago erasango dio seguru asko. Baina partidua bukatzeko ez dut uste arrazorik izango duen. Titinek orain arte 11 tanto egin ditu eta 3 besterik ez ditu galdu. Mikel Goñik 6 egin eta 6 galdu, baina lehen ere esan duguna. Atzean Fernando askotan behartu du eta atzean tanto asko egin ditu. Mikel Goñiren sakea. Auzkardian pumpa, atera du. Eraman Fernando, doi. Jarri pelotorrena. Mozkeratu zaio. Eta ez depateko mugo zutuz pelota zin. Goñi. Hormadikoa Titinek. Txapa gainean da. Aztera Mikelek. Pelota txarra, arrimatu igoek. Eta zango, Ogeina. Mikel Goñik asko atzeratu bakarrik ez. Baztertu ere egin du pelota hori. Eta Fernando Goñik eraman ezin. Ogeina. Gauza on asko ikusi dugu eta gainera emozioa. Hoi gehiena, emozioa ikeragarri izaten nahi de partidu, gora bera haundik ez behin, biru tantonak, launak, batzuk be pelotateatakon hai minitzeie, hai dominatzeie, urna bestek gateatakon beak itzeie mine, eta marka egin alde txikiki, baina emozioa handiko partidu. Atera Mikelek, erdiko sakea, mozkeratu zaio Fernandori, iritsi, atzera Mikelek, zazpit erditi boleaz, ezin eraman Fernando, 21 eta 20.
Txikitzera joan da Mikel eta tokitan jarri du pelota hori. Garaipena oso hurbil dute Mikel Goñik eta Zezeagak, baina Titinek eta Fernandok asko urrunago. Mikel Goñiren sakea. Atera du, Titinek erantzun boleaz. Ordu aukera Mikelek, ez du gozatu. Eraman Fernando. Atera Mikelek. Eraman Fernando gori ere. Mikel. Barrura egin dio botea. Zezeaga. Mozieratu zaio. Atera Fernando. Ederki gozatu du. Botez jarri da Titin. Ies egindako pelota txarra de Aman. Titin ez du gurutzatu. Aso Fernando. Mikel. Atzera oso atzera pelota txarra. Eta bukatu da partidua. 22 eta 20. Kostatako garaipena, Josean, eta emozio handiko partida. Bai, momentu espetakularra izan izu baina partidu. Goñi hasi da nahaztu balima tantuak ditan, oso serio jokatu dik, ikeragarrizko zartago joizkik. Eta denet ikusi du partidu ondan, baina nik gehiun nahi izango nik joku bitzie, joku espetakularra, momentu askotan eta geho emozioi partidu guztin. Eta hemen txaukagu protagonistetako bat, Jose Mari Zezeaga, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, ondo zabiltzala bagenekien, eta gaur ere alaxe erakutsi duzu. Partidu gogorra izan da, emozio zetetakoa, eta azkenengo momentura arte erabaki ez dena. Bueno, nik bestetan bino, bakutxoago sentitu naiz, aurrian Augusto egon da, sakek kentze da bakarri jutia gutxi da, eta hor galditu batzuk. Da momentu baten partidu oso txark ikusi dut ez, baina Mikelek azkenengo bukaeran, bueno, pelota ino-mino gehiago joten du, ez dago hortan ikusi besterik, eta, bueno, eta du partidua, nahiz dagona ez izan, bentsat emozionantia eta txapelketako puntua importantiena. Bueno, ikusten zen pelota batetik bestera alde desente zegoela, eta haien pelotarekin komeriak izaten zen dituzten. Bai, zeztu nahi haden pelota bakarri basao zen partidua gutako galtzeko izango zen seguduen, porque Augustek entzia oso zaila zen. Da gero, bueno, nerviosa hasi naiz, da nerviosa zitakuan, bildurra sartu data eta txak ikusten duen budua Augustek entzeko pelota gero. Partidu osoan zehar, Mikeli eutsi eta eutsi, Mikel animatu eta animatu ikusi zaitugu. Bai, bueno, Mikelek jokua apurtu eleke lau pelota zotan, da nik usten dut hori inbida dula, ez gero herriko jaiak etorriko die alegreziago jokatzeko, eta nik usten dut horren pelota zua datzera ikustia dala gaintxu ederrenan bezalakoa, ez guz zeiti pasatzeko komedik ikusten dut, bestik zazpia hiri pasatzen dut, hori oso polita da frontian ikustea. Bueno, Titinen gantxo bat eraman duzu Zabaletik, Titinek goxo-goxo txokoan utzitako pelota bat ere bai, lendabiziko kuadrotik, joku, sasoiz eta motivazioz ere oso goian zaude. Bueno, bai, guztu da nabil Mikelekin. Inok ez eskunde moten gerra emoteko, mina ni badaki Mikele pelotan serio egiten badu, bueno, pareja polite lekiu, porque ni guztien dut oin ez da hola beste inorre holan pelotian moitzen dunik, eta, bueno, esperantza pixka baten baduku bai. Bueno, datorren igandean, Labriten, eguerdian, bigarren aukera. Bueno, ni goizetan ez da izekula partidu bat idebarazi dute, da berra goizetan lehenenga. Estadistikak hausteko izaten dira, eta ea alagertatzen den. Eskerrik asko, Jose Mari. Eskerrik asko zeuen. Bueno, oso interesgarria elkarrizketa ere, Josean. Eta pozizioan ikusten dek, pozizioa, oso ondo gozalduta jun behar, goizer irabazteko, gozaldua, Bueno, izan beharko zio, Jose Mari. Eta ea Augusto zer esaten digun, hementxe dago izerdi patxetan. Augusto, después de trabajar tanto y después de haber hecho tantos, en un partido tan difícil, al final, a casa sin victoria. Sí, la verdad es que ha sido una pena, ¿no? Yo creo que ha sido un partido de tacadas, ¿no? Ellos con sus pelotas pues nos hacían los tantos fáciles. Yo creo que
han dado muchos pelotazos atrás. Fernando se ha defendido muy bien, pero eran pelotas que costaban mucho moverlas y bueno, así nos iban haciendo los tantos. Sí, nosotros pues con la nuestra base de arriesgar, a base de arrimar un poco, pues hemos estado 20-17, ¿no? Al final, pues quizá yo no he sabido resolver, he tenido ahí 2 pelotas para hacer tanto, no las he hecho, ellos pues bueno, han cogido su pelota, nos han hecho los últimos 5 tantos, pero bueno, todavía queda un segundo partido, pero la verdad es que bueno, este partido lo podíamos haber ganado y ahora pues bueno, a intentar recuperarse, ¿no? Bueno, tu zaguero, tu compañero Fernando ha empezado bastante justo, después se ha sentado bastante. Se ve que podéis ganar este partido, el segundo partido, y forzar el desempate. Hombre, eso es lo que se intentará, ¿no? La verdad es que yo quizá él ha empezado con un poco miedo, ¿no? Los dos quizás por pensar en que no, pues bueno, iban a cargar mucho el juego atrás como se ha sido y quizás pues al principio pues ha fallado alguna pelota tonta, ¿no? Pero de mitad de partido para adelante ha jugado muy bien, ha respondido muy bien a los pelotazos, le ha dado también él bastante, pero bueno, con sus pelotas no, yo tampoco podía coger ganchos, no me entraba la pelota y bueno, así nos han ganado, ¿no? Bueno, queda otra oportunidad. Ahora José María Ceciaga nos comentaba un poco medio en broma que no sabe si al mediodía ha ganado algún partido nunca. No lo sé, pues a ver si sigue la racha, ¿no? Nosotros vamos a ir a por todas, vamos a intentar forzar el desempate. Está claro que ellos, pues bueno, van con esta victoria van con un poco más de confianza, con más moral, pero bueno, ya a partir de mañana nosotros a entrenar, a pensar en ese partido y bueno, por nosotros no va a quedar forzar ese tercer partido, ¿no? Pues a ver si sale tan bueno y tan emocionante como el de hoy. Gracias, Augusto. Bueno, hau burumakur, Josean, baina tira, hoxe duk pelota, ezta? Tanto baten gora beran, zoriona eta zoritxarra eta tristura. Hola izaten dek, galdutakon pena eta irabazitakon poza. Eta pixka beak esan duena pasa zaiok, atzenen partiu goi eta mazazpio ondo jarri zaiek, aukera pareat izan dizki partiu bukatzeko, ez dizki aprobetxago, partiu zehar nahiko ondo aprobetxago izki, baina atzenen ez dizki aprobetxago eta atzenen partiu galdu. Baina esan deuna, denet izan dira partidu, baina gauz honak asko, eta bitzi jokadutakoa izan dek, eta emozionante izan dek, eta ni oso guztua duna. Eta nik uste zuek ere, pelotazaleok, zuen etxezokoetatik gozatuko zenutela, gaurkoa gozatzeko moduko partida izan da eta. Transmisioa eten aurretik, estadistikak ere aztertu nahi genituzke, eta gure lankideek eskaini bezain azkar komentatuko ditugu. Titinek egindako tantoak azkenean asko izan dira. Sakez 5 egin ditu, Goñik 2, Dejadaz 3 Titinek 1 Goñik, Airez 2 Titinek 1 Goñik, txapaganean moztuta bana, errebotean pelota bat ikusi dugu, errebotera garbi heldutako babintzat bat, Goñiren anoski. Erasoan 3 galdu dituzte, Titinek besterik ez du galdu, Goñik beste 3 ere galdu ditu, bat behartutakoa. Guztira 11 tanto egin ditu Titinek, 3 bakarrik galdu eta denak erasoan, Goñik 6 egin ditu eta 6 galdu, baina atzean egin dituenak ere kontutan hartu beharrekoak dira. Eta atzelari dagokienez, 2 pelota garbi galdu ditu Goñi 3garrenak eta behartutakoak 11 izan dira, guztira 13, eta Zezeagak berriz 3 pelota galdu ditu, bat behartutakoa, 3 bakarrik galdutakoak, baina noski, hor behartutakoak azaltzen ditu, Josean, baina asko behartuta, eta pelota asko jota. Horreat izaten dipa, pelota aurreren lehen esan dekik, Goñi nahiko justu anten hasiek, nahiko lan hona indik. Hala denik uste be momentuiko benenen daunen, puntxun, baina geho oso txuku jokatuik eta partiu hori aurrea hoeto, baina horra pelota asko azaltzen dut behar galdutako, baina asko izan ditu behartuta eta Mikel Goñik asko behartulako. Dena denegi eduk, ez duk hausteko golpea daukan pelotaria, baina orain baino freskoago ikusi izan diago. Bai, nik ez dit txapelketa honetan partiu honak indizki txuku nibilie batutan, baina beste atutan golpe gutxi xamarrekin ikusi eta gainea nik oain baino hobeto egon dala dituzataz. Beno, pelotazaleok, honen beste etengo dugu oraingoz konexioa, dena den, ez zaitezte oso urrutira joan, oraindik badugu eta zuei zer eskaini.